Kaixo, Joseba naiz eta eskalada ordura dun moduan lan egiten ari naiz. Bide honetan, eskalatzeko mundura nola sartzea irakatsiko dizuet. Lehenengo eta behin, ze materiala beharrezkoa izango litzateke ikusiko dugu. Bakarrik, katu oinak, hau da, zapata bereziak eskalatzeko. Vale, aderentzia gehiago deko, bari goma askoa eta txikie, vale? Eta magnesioa. Magnesioa erabiltzen dugu poltsa bate barruan eta hau zertarako izango da? Ba, eskuak lehortzeko. Vale? Eta gogoak. Hasi baino lehen esan behar da eskalada kirol segurtasuna dela. Vale, baina kontu handia hartu behar dekogu. Horregatik, hasteko eskalada praktikatuko dugu panel artifizialetan. Hau bezalakoa, vale? Egingo duguna da, bueno, eskalada motatako bat. Boulder izango litzateke, vale? Zer da hori? Ba, eskalatzea, baina soka barik. Eta altu txiki batean eroriko ba, gara koltsoneta egongo da. Meina ez egiteko. Zer dira presak? Ba, hori koloretsuak hori harritxuek, vale? Eta hainbat motatakoak dire, vale? Lau, kantu handi eta erosoak, behitu ze agarre ona deko. Kantu txikiago. Eta ja, txikiago. Gero dau, regleta. Regleta ze, hau da. Ja, ez da hain ona. Gatxagoa izango da hartzea. Ere dau, romo. Behin, hartuko beharko dugu esku zabala. Regleta oso txikia. Hau da bi atxamarrekoa, bakarrik hartuko dugu bi atxamarrekin. Kantu txiki, eh? Kantu txikia. Eta hemen dekogu, ba, beste presa mota, bale? Hau, asa handi bat da. Eitu, eta goiko, goitik hartuko badugu, baina ere azpitik invertidu, eh? Bale? Gero, dekogu. Pinza hau hartuko behar dugu goitik pinza eta laterala eta beste laterala hau da. Bueno, hau da teoria, vale? Baina eskalatu baino lehen beti beroketak egin beharko ditugu. Orain gure gorputzeko goiko parteko beroketak irakatsiko dizuet, bale? Lehenengo, beti goitik bera. Lehenengo, hori, lepoa, bata bestea, aurreratu, atxera, zorbaldak, hori, jarriko dituzue honela. Burutik atxean. Ukondoa. Alde batera, bestera. Beste gafo soa. Eskuntorra. Eta azkenean, atxamarra.
Lehenengo ariketa izango da, nola hartuko ditugun presak, bale? Gure oinak, koltsonetan. Eta hartuko dugu, ba, romo bat, ba, eskubo batean, bale? Kantua, beti, eskegita, bale? Ba, hemen, eskuzabala, ariketa hau ere erabil daiteke, ba, berotzeko. Pinza bat. Beste pinza. Regleta. Ahí da. Eta eskerretik eskumara edo bestera, vale? Beti, egon behar da, besoa, luzatuta. Honea egongo bada, indartsuagoa egingo du. Orduan, beti, luzatuta. Orain ikusiko dugu nola mugitzen gara hormatik, bale? Ba, gu hartuko dugu bi harri honak eta luzatuta egongo bagara ezin dugu mugitzen. Ikusten da? Baina makurtzen badugu behitu zenbat mobilitatea dekogu, bale? Eta begiratu non hartuko behar duguna, da? Mugitzen, makurtu, makurtu, makurtu eta luzatu. Eta bera berdina hartuko dugu, pa? Pa, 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 pa. Eta bera. Hori. Praktikatzeko hartuko dugu, ba, presa ona jarriko dugu oinak eta behitu hurbildu hormara eta momentu batean
Hori erabiltzen da, ba, mugimendu dinamikoak. Ba, hau egiteko. Eta mugimendu hau, gertatzen da, ba, zu ez baduzu hartu urrengo presa, koltsonetara. Eta azken ariketa, beti gora, igoko gara, bale? Egingo dugu, beti. Egingo badugu, honela, bakarrik heltzen gara hemen. Ba, makurtu, igoko dugu oinak, eta beste, ara? Igoko dugu oinak, beste, ara? Igoko dugu oinak, beste, ara? Eta behera joateko ere, makurtu, oinak beherago. Makurtu, oinak beherago. Eta maitzeko, egin behar ditugun ariketak izango dira luzaketak, bale? Hasieran bezala, lehenengoa, burua eta lepoa. Ben, eta ona, bestera, aurrera, etxera, zorbalda, etxera, hau, ondol, usatu. Alde batera, bestera, eta garrantzea hau, hau, honela, den hau lusatzeko. Hau ere, bueno,